Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, otsailak 20 dugu gaurkoan, astelena, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak hementxe jarraitzen dugu. Arratsaldeon zuri ere, Maria, zer moduz pasa duzu asteburua? Oso ongi, hemen bueltan berriz ere, zuk zer moduz pasa duzu? Ongi, oso gustora. Oso ongi. Gaurkoan ere, astelena izan da ere, baditugu bi gonbidatu, biak Berriozar ingurukoak, gainera. Alde batetik Amaia Zalba, Berriozarko berdintasun teknikaria, berak martxoaren 8ko ospakizunen inguruan hitz egingo digu, bertan bera daukagu martxoa ja, otsaila pasatu zaigu kasi-kasi, eta martxoak 8 nazioarteko emakumeen eguna ospatzen dugunez, kanpaina hortan ze prestatu duten kontatuko digu Amaiak. Oso, Maria, eta bestalde batetik, kirol kontuak izanen ditugu astelenero bezala barkatu, gaurkoan Oierra Izkorbe izanen dugu, Berriozarko sokatira taldetik hitz egitera etorriko zaigu, eta Euskal Herriko sokatira txapelketa ospatzen ari da, urtarrileko 2. asteburuan ustu da hasi zela, eta martxoan bukatuko da. Eta pixka bat kontatuko digu ze nolako txapelketa egiten ari diren, bai Berriozarko taldetik eta baita Euskal Herri mailako beste taldeen aldetik ere. Oso, ni gero, elkarrizketak eta gero badugu zaratak tarte horretan kirola berriz ere, ezta? Maria, kirola izanen dugu, futbol partio bat ikusteko aukera izanen dugu, Mendillorri eta Burladesen artekoa. Oso, hau saioaren bukaeran jarriko dugu, beti bezala, eta saioari hasiera emateko gaurko efemeride batzuk. Eta jarraian gaur otsailaren 20ko gertaera batzuk. 1872 urteko otsailaren 20an adibidez Metropolitan Museum of Art ireki zen New Yorken. 1986 Mir espazio estazioa irudian daukaguna orbitan sartu zen lehenengo aldiz gaur bezalako egun batean. Eta 2003 urteko otsailaren 20an, Espainiako Auzitegi Nazionalak Euskaldunon egunkaria ixteko agindua eman zuen, etaren zati zela argudiatuz. Goazen oraingoan eguneko lerroburu nagusiekin Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun titular nagusiak. Astelehen honetako albistekin hasteko poliziaren zein eskuin muturreko indarkeriaren biktimak komentu dituzte. Omenaldian, Nafarroako parlamentuko alderdi guztiek parte hartu dute UPN eta PPek salbu. Javier Espartza UPNeko bozeramaileak nabarmendu du Nafarroako gobernuaren hezkuntza politika erabateko porrota izan dela. Eta horren aurrean, Uxue Barkos Nafarroako gobernuburuak hezkuntza departamentoaren lana defendatu du eta UPNek hezkuntza sistema loitzen ari dela salatu du. Bertzalde Manu Ayerdi garapen ekonomikorako lehendakari ordeak adierazi du euroeskualdeak biderkatu egingo dituela Nafarroaren aukera komertzialak. Eta Iruñan Santo Domingoko baratzetan aparkaleku kiroldegi egiteko aukera ikusi du udalak. Bertzalde, Nafarroako bertsolari txapelketa martxan dagoeneko Julio Soto eta Xavier Terreros nagusi izan dira final laurdenetan. Eta kiroletan Osasunak porrota berriro, Gorritxoek 3-0 galdu dute Zeltaren aurka eta 10 punturekin jarraitzen dute ligako sailkapeneko azken postuan. Eta albisteekin bukatzeko bi Fernandino bildumako jatorrizko lan grafiko izeneko erakusketa ikusgairago Ziudadelako Armen aretoan. Aitziber iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak errepasatu eta gero, goazen orain egunkarietako azalak errepasatzera, ez da Larraitz? Horia, Maria, ikus ezagun zenolako azala dakarren gaurko diarioen abarrak. Lerroburu nagusian, hauxe diote, foru gobernuak 75 zuzendari apetaz aukeratu ditu aurten, izaera interinoa duten 600 zuzendaritza zenbatu dira legealdi honetan, eta sindikatuek erabaki honen inguruan baieztatu dute ideologia merituen gainetik ezartzen duela
gobernu honek. Hori lerroburu nagusiari dagokionez, eta gaurko protagonista nagusia osasuna dugu, putzuan ondoratuta, honelaxe izendatu dute, izan ere atzo Zeltaren aurka osasunak 3-0 galdu egin zuen, arimarik gabe atera zen osasuna bigotik eta lehen mailan geratzeko 8 puntura jarraitzen du oraindik ere. Beste bi albiste nabarmenduko ditugu azalari begira, politika kontuak alde batetik, Rajoy eskaintza bat prestatzen ari da Katalunian erreferenduma saihesteko eta bukatzeko Nafarroako gobernuak baieztatu du omenaldian ez zela etako kiderik izan. Diario de Noticias egunkariko azalarekin aurrera jarraituko dugu. Seme-alaba adingabeek gurasoen kontra egindako erasoengatik 50 salaketa erregistratu ditu Nafarroak 2 urtetan. Nerabezaroaren gatazken alderik larriena da gurasoenganako biolentzia eta 2015-2016 urteen artean 614 adingabek babes neurriren bat behar izan zuten. Azaleko irudi horretan Ipar Amerikara jauzia. 18 ikasle nafarrek Amancio Ortega beka jaso dute eta horietako batzuk bertan ageri zaizkigu argazki horretan, salto hori irudikatzen. Laugarren DBH-ko ikasleak dira, Estatu Batuetan edo Kanadan batxilergoa egingo dutenak. Eta bukatzeko osasunaren irudi latza, asteburuan 3 huts galdu zuen Zeltaren aurka, eta egindakoa eta gero lur jota ageri dira azkeneko postuetan. Eta Gara egunkariarekin aurrera jarraituz, lerroburu nagusiari dagokionez, Lakuak bere desarme plana alde batera utzi du eta nolanahi bukatzeko eskaera egin diote etari. David Plari Garan egindako elkarrizketaren harira Urkulluren exekutibak dio desarmea modu onargarri eta definitiboan egin behar dela. Hori gaurko lerroburu nagusiari dagokionez, argazkian berriz manifestazio bat daukagu, hondakinen inguruko eztabaida eraikitzailea eskatu dute milaka pertsonek. Donostian gurasosek deitutako manifestazioa egin zuten atzo erraustegiaren inposaketaren aurka. Eta bukatzeko beko aldean Alberto Pradillaren erreportaia dugu, Kalamu elkarteak konstituzionalaren zain. Eta Gara egunkariaren azaletik Euskal Herria irratiko agerkarira salto egingo dugu, astelenero bezala. Eskuin muturreko biktimei omenaldia egin diete UPN eta PPGB. Estatuko funtzionarien eta eskuin muturreko biktimak izan zituzten gogoan, larunbatean eta hortxe daukagu eskuragai omenaldi horren momentu batzuk, bideo batean. Behekaldean eskuin muturreko taldean eta poliziaren indarkeriaren biktimak errekonozitzeko ekitaldiaren aurretik, Euskal Herria irratiak egindako mahai-ingurua ere daukagu ikusgai. Eta bertso kontuak bukatzeko, Xabier Terreros nagusitu zen aurizko final laurdenean eta martxoaren 19an, Antsoainen jokatuko den final aurrekora, txartela lortu du Lesakako bertsolariak. Eta Julio Soto garaile sortatu zen Tafaiakoan, martxoaren 8an, berako final aurrekoan, egongo da gaur egungo txapelduna. Eta jakin dezagun orain zeintzuk dira gaur arratsalderako Iruin herrian ditugu proposamenak. Genero eta berdintasunaren zikloaren barne hitzaldia eskiniko dute gaur Iturramako Zibiboxean. Sabemos Edukaren Igualdad izeneko gaztelerazko hitzaldia gaur izanen da otsailak 20 astelenarekin arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxean. Sarrera librea izango da toki guztiak bete arte. Con otras palabras, literatura jardunaldien barne gaur irakurketa poetikoa egonen da arratsaldeko 7:30. Poesia akemarropa, euskaraz eta gazteleraz izango da. Kontzertua Joaquin Maia Musika Eskolan gaur astelena arratsaldeko 8 eta 4 hasita eta bertan arituko dira Consort Maia Orkestra eta Maia Vokal Ensemble koroa. Javier Egiluzen pintura erakusketa Zitadelako bolborategian ikusgai egonen da martxoaren 19 arte.
Eta pasaden otsailaren 16an inauguratu zen bat erakusketa Zitadelan. Pi Fernandino arte garaikideko bildumaren lanen erakusketa da eta Zitadelako armen aretoan egonen da maiatzaren 21 arte. Goazen orain Larraitzekin udalerrietako albisteak errepasatzera. Otsaiak 20 dugu gaurkoan, astelene ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Lehenik eta behin, kultura kontuak, literatura hobe esanda, poesia irakurraldi batek, lau ahotsera Dylanen poesiek eta poesia improvisatuak emanen diote hasiera heldu den astean, aste honetan bertan, Zibibox sareko 6. jardunaldiei. Otsaiaren 20tik 23 bitartean izanen da, 5 saio egingo dira, kondestablen poesiako literatura modalitateaz zenbait formatu eta hizkuntzatan. Eta bestelako albiste batekin aurrera jarraituz, abenduaren 4an eta 5ean Iruñeko udalak georradar bidez egindako ikerlan arkeologikoek ez dute lurrazpian inolako egituraren zantzurik jaso, 2 metro arteko sakoneran Parmako Bastioiko ingurunean, Santo Domingoko baratzeetan alegia. Auzotarren artean egiten ari den inkestaren emaitzak atera bitartean lehen indusketen lizitazioarekin has liteke udala. Eta Iruñeko autokarabanen ordenantzaren zirriborroa publikoa izanen da hiritarrek eta entitateek ekarpenak egin ditzaten otsailaren 22 bitartean egin daitezke ekarpen hauek. Iruñeko Gaztediaren etxeak informatikaren inguruko 29 ikastaro eta 12 tailer antolatu ditu udaberri honetarako. 14-30 urte bitarteko gazteei zuzenduak izanen dira tailer hauek. Eta kultura kontuekin bestelako kontu batzuekin aurrera jarraitu, Iturramako Zibiboxean berdintasunean oinarritutako hezkuntza izanen da protagonista, arratsaldeko 6etan hasiko da hitzordua. Eta bestalde gaur goizean ospatu den hitzordu batekin aurrera jarraituz, arrakasta kasu errealak ezagutzeko aukera izan dute gaur goizan Kondestable jauregian, denda naiz merkataritza zikloaren barruko hitzordua izan da, goizeko 10etan hasi dena. Iruña alde batera utzita joan gaitezen lehenik eta behin Antsoain aldera, martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna ospatuko da, egun horren harira egitarau zabala antolatu da berdintasun zerbitzutik. Egitarau guztia udal web orrialdean daukazue. Eta bestalde, baratze ekologikoen inguruko tailerrean parte hartzeko aukera izanen duzu Antsoain aldean, izen emateak otsailaren 21tik martxoaren 3 egin daitezke. Eta bestelako kontuak ere badituzte Antsoain aldean, Ezkaba parkea, martxoak 4 larunbata egun ezigarria eginen dute, voluntarioak behar dira udaberri honetan Ezkaba parkeko bide homologatuak margotu nahi direlako. Mendi eta eskalada kiroleen Nafar Federakundeko teknikoek hau egiten irakatsiko dute, doako jardunaldi bat antolatu baitute esan bezala martxoak 4 larunbatean. Eta Antsoain alde batera utzita joan gaitezen bigarrenez Aranguren aldera, deialdia administrario ofizial izateko lanpostua aldi baterako kontratuarekin eta oposizio lehiaketa bidez betetzeko izangaien zerrenda eratzeko. Oinarrizko gizarte zerbitzuei dagokionez, otsailerako hainbat kontu antolatu dituzte, tailerretan izen emateko datak otsailaren 27 eta 28an izanen dira, batetik lan aurreko tailerren ingurukoa, eta bestaldetik kontsumitzailearen eskubidea eta betebeharrei buruzko tailerrak. Eta bukatzeko joan gaitezen Bareinain aldera, martxoak 8 egunaren omenez, emakumearen nazioarteko eguna dela eta kamiseta tailerra antolatu da Baragazten. Zure kamiseta sortzeko aukera izango duzu, egun honekin zerikusia duten mezu eta marrazkiekin. Behar duzun materiala Baragazten izanen duzu eskuragarri, etor zaitez bertara otsailaren 20tik martxoaren 7ra. Eta bestalde otsailaren 20tik martxoaren 2ra, etor zaitez Baragaztera ere eta osatu zure mozorroa, Baragazten materiala desberdinak izanen dituzu eskuragarri,
Besteak beste lumazko lepokoak, ile apaingarriak, makillajea, oihalak eta botoiak, eta bar, behin zure mozorroa egina duzunean, pasa zaitez martxoak 3 ospatuko duten festatik. Barainainekin aurrera jarraituz, udala jakinarazten dizue argitara eman dituela jada kulturarloaren bidez, urtero antolatu ohi duen 2017ko herriko festak iragartzeko kartel, lehiak eta 2 modalitate izanen dira, haurrak eta helduak, eta epea irekita egonen da 2017ko apirilaren 28 bitartean. Eta bukatzeko, aurten aurreskoletako aurrematrikulazioari dagokionez, martxoaren 1-tik 15-era epea irekita egonen da, ateak zabali jardunaldiak antolatu dituzte, Barainengo bigarren zentroa gaztelaniakoa ikusteko aukera, Otsaiak 24 izanen da arratsaldeko 5:30, eta Barainengo lehenengo zentroa euskarazkoa dena alegia, Otsaiak 22 arratsaldeko 4:00 ikusteko aukera egongo da. Udalerrietako albisteak alde batera utzita jarrai dezagun aurrera eguraldiarekin. Gaur Otsaiak 20 astelena goizean goiz lanbroa agertu zaigu. Iruña herrian goizeko lehen orduetarako eguzkitsu geratuko da, tarteka hodei batzuk ager daitezkelarik. Iparraizea nagusituko da eta temperaturan ez da aldaketa handirik emango. 13 gradutako maximak eta 3 graduko minimak utzita. Zerua hodeitsu egongo da baztanaldean ere, goizean euria egin dezake momenturen batean, iparraizea nagusituko da eta temperaturak pixkat jaitsiko dira. 9 gradutara altuenak eta 6 gradutara baxuenak. Biharko egunari begira, hodeitsu egongo da Iruña herria eta baliteke euria egitea. Haizea aldakor ibiliko da eta temperaturetan altuenak gora egingo dute 15 graduetara, minimak 3 gradutan mantentzen diren bitartean. Egun goibela eta euritsua biharkoa baztanen arratsaldean atertzera egingo du eta ostarte batzuk ireki daitezke orduan, haizea aldakor ibiliko da, iparraldekoa nagusi arratsaldean batez ere, eta temperatura oso antzekoak, maximak igotzeko joerarekin. Nafarroari begiratuta gaur aldaketa handirik gabe jarraituko dugu, iparraldean zerua hodeitsu egongo da eta ez da baztertzen euri pitin bat egitea iparraldean batez ere. Zenbat eta hegoalderago eta are eta zabalagoak izango dira ostarteak, temperaturek berdintsu jarraituko dute. Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, elkarrizketekin aurrera jarraituko dugu. Zer dugu lehenengo, Maria? Lehen esan bezala, martxoak 8 bertan dugu, beraz honi buruz hitz egitera, Amaia Zalba etorri zaigu gaurkoan Xaloara, bera berdintasun teknikaria da, Berriozar herrikoa, eta emakumeen nazioarteko eguna dela eta kanpaina horretan zer prestatu duten kontatuko dugu. Oso, eta bestalde batetik, astelenero bezala kirolekin aurrera jarraituko dugu, izan ere, urtarrileko bigarren asteburuan Euskal Herriko sokatira txapelketa hasi egin zen, martxoa bitartean hortxe Euskal Herriko talde desberdinak arituko dira, garaipena lortu nahian, eta gaurkoan Berriozarko sokatira taldetik Oier Aizkorbe etorriko zaigu. Eta ondoren sokatira kontuak alde batera utzita, futbolarekin aurrera jarraituko dugu Mendillorri eta Burladesen arteko norgehiagokarekin.